zelai berdean, itxaso bazterrean, gailurrak ditut maite, ta kresa luzaina. Itxas bazterreko urgazi guztietan. Euskal Herri osoko mendi guztietan etxean aurkitzen naiz amaben besoetan. Lurran etzan da goruntz begira nio hartzen naiz maite zaitu dala. Kaixo goka! Kaixo, Jenny! Oso ondo! Ze ilusioa! Zuen egotea benetan eta gainera ze hasteko modu pagegabea, Bueno, horitzapen politak. Garai pasata dira niretzako, baina beti oraindik hor bihotzean ditut, garai horiek. Zubarak ezu zenbait maitasun agasto urtzezegun xogotan belek. Bueno, egia esan harrituta uzten dit oraindik jendeak horrelako oraindik taldetaz akordatzea, abestiak oraindik tarteka entzuten dire irratian, jendeak esaten dit, gaur entzun zaitut berriro irratian, ilusia egiten du horrelako, eta postasuna ematen du horrelako gauzak entzutia. Eta gainera, xogotan belezak talde alai bat, esan ezakegu, nik gustatzen nula egabiltzen zenuten instrumentalki bezala txirula hori edo zertzen hori. Txirula moduko bat edo adibidez kantatu duguna bestia amagen besoeta instrumentu horrekin haizten da txirula bat bezala edo. Bueno, ez dakit, hasiera batean oso gazte ginen, jotzen hasi ginenean, batzuk bazekiten musika ez pixka bat, beste batzuk ez genekin ezer, eta orduan kostatu zitzaigun, eta gustatzen zitzaigulako baita ere, hartzen genituen instrumentuak, eta ez ginen gure abestiak improvisatzen. Eta, ez genuen inola ere espero gertatu zana, baina hori izan zen naturalki atera zana. Eta ez dakit, tankera hori hartu zuen, bai taldeak eta bai egiten genituen abestiak, baina inola ere ez genuen espero, horrela ateratzen zian, naturalki. Honetan! Zergatik abaitxalde honetan? Zergatik, hori bai izan zala sekulako letra zentzugabe bat, zetek entsaio batetara musikakin iritsi ginen, eta entsaioaren erdian, ohartu ginen, handikan letrarik ez genula. Eta entsaio bertan, izan zen, idatzi nuen letra bat, baina inolako zentzurik gabe, itxaroten ari gena arratsalde honetan, zerbait aurkeztekotan, jenderen aurrean, guztiz, papera betetzeagatik izan zen. Eta, gero, badirudi, arrakasta txikia ukizu da, jendearen aurrean, jendeak behin da berriz eskatzen ziguna beste hori kantatzen. Horla sortatu zen, nahi gabean. Batako bat, egin duzu, eta ea zerrela entzuten duzu. Iriak badauka agirik. Hori izan zen, institutorekin bere garaian ingenun bidai bat Parisera. Eta Paris da la ciudad de la luz, argiaren hiria. Eta orduan hortan inspiraturik, letra hori atera zen. Inspiratu geha, handakantetan, baina nunik datu gokasabiak ondagiriko azea, zogetameleko abelaria, baina
nondik dato abeslaria izateko zena hori. Ba hori gutxinaka, musika nik anai helduagoak ditut, eta nire anai helduago hauek entzuten zuten beti rocka, popa, Deep Purple, Bob Dylan, Dire Straits, ni musika hori xurgatu dut ez txikitatik. Eta, musika beti gustatu izan zait, baina musikari izatearena hori gero 13 urtekin horrela sartu zitzaidan gitarra jotzen ikasteko gura hori. Eta 13 urtekin hasi nintzen nire lehendabiziko akordeak ikasten. Eta hortikan bururatzen zitzaizkidan melodiak eta gutxinaka izan zen. Enun helburutzat bezala musikaria izatea eta ez dut nire burua musikari bezala ikusten. Bai, musika mundu batean ibili izan naizela, baina musikaria izatea hitz potolak iruditzen zaizkit. Bada jendea musika asko estudiatu duna, asko ikasi duna, eta ni talde hortan bertan sartzea ez zait justu iruditzen beraientzat. Nik ez dut hainbeste ikasi, izan da gehiago bihotzeko bat, bai asko ensaiatu gitarra jotzen ikasteko, ordu asko sartu behar dira. Orduan, niretzako zen, nire ies egiteko bidea bezala, ez? Ikasi egin behar du, eta, nekaren gogoa gitarra hartzen nuen, eta zen nire ies bidea, ez? Ikasketei buruz ez dago ondo hau, propaganda hori egitea, baina... Eta horrela gutxinaka bazintzen abestiak egiten, eta gero elkartu ginen batalde bat, suerte izan genuna, modu baten eta ezaguna izatera iritsi ginela, ez? Baina nahi gabean izan zen. Eta horrek sartu nindun musikarien mundu barnean. Naizta ni musikaritzat ez nire burua hartu, ez? Baina, musika egin dudala, bai. Musikarien munduan egin naizela, bai, baita. Oain hortik musikari esatea edo askok esaten dioten bezala, bai, zu artista bezala da, hombre. Arte ingurune batean sartua ibilita izan naiz, ez? Baina artista izaten ustez baita ere hitz potoloak dira eta gehiegi izatea da. Bueltateko gara, abiaren nira, abestiratzen nio, zatik bat gustatzen zen, eta esan nahiak bat badu esan, eta bestela esan nahi dezuna. Eta da, zatitxo hau, gogoratzen hasten zen guztietan, logezuko repatuko dugu. Zera hori. Hor beti metaforak erabiltzen, nik saiatu izan ez metaforak erabiltzen, ez? Baina argiaren hiria izan zen niretzako eskusa bat, nire barneko, nire buruko gauzak espresatzeko, ez? Dorrea, garbi dago argiaren hirian, Parisen, dagoen dorrerik ezagunena, Eiffel dorrea dela, ez da? Hortaz hitz egiten du, baina gero, ez zait gustatu izan sekula nire letren esanaia esplikatzea. Zergaitik, gauza pertsonala iruditzen zait, nire barneko gauzak, bestela garbi izango nitu beste modu batean, baina baita ere gustatzen zait zabalik egotea, esan nahia, zeren agian zuri esaten dizu beste zehozer niri ez diren esaten, ez? Eta hain baliagarria iruditzen zait, zure interpretazioa, zurea edo beste edo zen, neria bezain beste. Hau da, zuri sentiarazten badizu zehozer letra horrek, eta agian ez dauka zer ikusirik idatzen duenarekin, baina zuri sentiarazte dizu hori. Eta hori hain baliagarria iruditzen zait, nik sentitu nuena bezain beste. Eta badago agian beste jende bat ez diola ezer esango letra horrek, hori baita ere hain baliagarria da, ez? Niri zite zer esaten, beste niri bai, niri hau gogorarazten dit, eta hori garrantzia iruditzen zen. Nik nire esplikazioa ematen badut agian puskatzen diot bere atmosfera hori, ez? Norberaren atmosfera hori puskatu egiten dut, eta agian nahi egut ez esplikatzea. Esan dezakegu, kantareko bakoitzak bere irakuper
pertsonala eduki dezakela, Hoxe, ez? eta bai, eta nire ustez hori oso baliagarria da. Ez du zergaitikan bat etorri behar, egilearen pentsamendu horrekin, ez? Bakoitzak bere interpretazio dauka. Abestiak zagutzerakoan zerutan kokatzen zinen nagusiki. Nagusiki nire bizitzako momentuetan, ez? Bai alaiak, bai tristeak, esaten da, ez? Konposatzeko eta sortzeko eta idazteko batez ere gogoa izaten duzula edo triste edo goibeltza sentitzen zeanean, orduan dakazu gogo gehiago barrun duzun hori eskatzeko, ez? Neri behintzat ala gertatu zait, eta errexago iruditu zait gaizki nagoenean idaztea, zer alai zaudenean ondo zaude, eta ez duzu behar. Ez duzu behar hori sentitzen, niri behintzat ala gertatzen zait. Baina baita ondo dago alai zaudenean idaztea eta zerbait alaiago sortzea, eta ondo dago baita ere, baina nahien beti bultzatu dit gehiago goibiltasun horrek, ez? Eta sentimendu romantikoa esan nahi dut, beltza, iluna, mugimendu horrek gehiago bultzatu izan dit idazteko orduan. Zagutamele taldea asko utzi zigun publikoentzat, baina zuei musikariontzat zer utzi zizuen Zagutamele. Garai oso politak, asko konpartitu genuen gure artean, 7 ginen taldean, 9, zeren gero baita zeuden mugitzen, montatzen eta laguntzen ziguten beste eguna teknikaria, gari garaialde, eta baita Elena, gure teknikaria, gure ekipo teknikaria, eta... Musu badenen! Eta asko konpartitu genuen, oso harreman berezia genuen eta ona, eta eman zizkigun bizipen batzuk oso politak, bai entsaioak, bai kontzertu berak, eta gero esaten dizut, zer gehiago utzi zigun, aztarna bezala, jendeari zer eragin dion, ez, guzti horrek, hori ikusteak, ez ginen inola ere konstiente noraino iristen ari ginen, eta oso gazte ginen. Eta lainoan guzti horren barnean zaudenean ez da erraza kanpokoa ikustea. Ez da erraza. Eta orain perspektibakin, distantziakin ikusita, hori ikusi jendearen erantzuna, oraindik gaur egun ere, harrotasun puntxo bat ematen du horrek. Zer eta hogein gokazabiak? Orain bizeme alaba txiki ditut, 3 eta 6 urtetakoak. Eta, lanian, bizitza aurrea eramaten saiatzen. Honek etzigun ogibide bezala gutxi, eta batez ere euskera ezaritzen, zirkuito oso txikia da, oso murritza da. Euskal Herria berehala erretzen da nolabait esateko, ez? Segituan ditezu herri batean, bestean... Esan duzu, ekarri duzu oparia bakarkako lana dela, ez? Bai, taldean egin ondoren, ni beti baita gura hori izan nun, ez? Nire emaitza, bakarkako emaitza bat egitea, ez? Bakarkako lan bat egitea. Eta, ni beti, Sorotan belen bagenitun iturri desberdinak, ez? Bai musika folk irlandesa, bai rocka, bai popa, eta guzti horren nahasketa bat pixka bat izan zen Sorotan belen. Eta nire oinarriak beti izan dire gehiago popa eta rocka, nahiz eta musika irlandesa baita entzun, esan dizudan bezala, nahi helduagoak baita entzuten zuten Chieftains, eta Dubliners, eta horrelako talde irlandarrak eba entzuten zuten, eta baita... guzti horren emaitza izan zen, ez? Eta orduan, ni pop rockarekin zerikusia zuen zerbait egin nahi nuen baita, eta ekarri zut oparitxo bat,
Ba, Nire bakarkako diska, hori sorotan bele pasata gero egindakoa, ez? Ko, Eta, ikerretu duzu? hala, hemen dago, Hau da, diska, tori, hortzeo, mila esker. milako zure, goka zauriago, eta hemen zer biltzen duzu nagusiki. Hemen, pixka bat, lehen esan dakoa, ez? Nire barruko egonezak, hori isladatu. Eta emaitza hori da, eta gero nahi nun atmosfera rockero, popero hori gitarreroagoa da, diska. Aspaldi, eta 2001an atera zen diska, Ja, dula ia 20 urte. Denbora guztientza pasatzen da. Eta hori nahi nun egin, disko bat, pop rockeroa, eta nire ustez nire espiritua gehiago islatzen du. Bueno, ez dut esaten hobea edo okerrago denik, sorotan belez harro nago eta konten, eta hontaz ere, hau da, nik barrundik atera zaigana, kristo musikariak izan dituen hemen disko hontan, laguntzaile bezala, eta moldaketak egiten, eta, bueno, beste azitxo bat uzten duen, hemen ez ni mundu hontan ez egotean, beste aztarnatxo bat uzten dien ere seme alabei, ez? Bueno, gogoka, mila esaka, etortzeagatik benetan. Miratuko diego, musu handi bat gure ikusiei. Ederki, Bakajenak. muxa handi da guztiek. Oinez zelai berdean, itxaso bazterrean, gailurrak ditut maite.